Ezkez, claro, furgoneta barruan deno, hasi ziren parrez lehertzen, eta ni, bueno, ni naiz. Espero denik ez da, datorrena soilik dire, barru zein larruan, jada astirik ez da, ala nola dabil erren, den oro zirkuan. Zen erraten, konturatzea, zen erraten duzunaz, konturatzea. Ezina, beti buru ero harina, pensatez bere harina. Gezurretatik, irtetan den, pasai handitik, laguntako zatoz nirekin. Heldu gara bai azken honetara, azkena rockekin batera, bai nabaritzen da, osteguna dela, eta inbestidura izan dugula gaur. Nekearen nekez, baina aurrera begira, eta atzera ere bai noski, gaur Gasteizen Jane's Addiction, oso talde berria. Duela hamarkada batzutakoa, 80. hamarkada oraindik ere modan dagoela bazenekiten, modaz jartzen ari dela berriz ere, Jane's Addiction gaur patateroen hiriburuan, eta ez da ez edonolako zuzenekoa izango, urteak aurrera eginda ere, ez dute utxik egingo. Tira, bagoaz, umore azidoa gehiagi aterako dut eta bestela. Mila esker hor bestalan izateagatik badakigu, hor bestalan zabetela, heltzen zegula, eskertzen dizugu, eta gehiago, hobeto, bihar, badakizue saio berezia, non eta sorpresarik ezean Donostiako egiako Bukoskin egindako saio berezia maitasun guztiz eta zuentzako berezi izango duzuena denboraldi bukaera kolpez kolperena. Hori bai, kolpez kolpe antenatikat astelenean zintzo hemen izango gaituzue. Muxo handi bat, gabon pasa.
gorputzarekin jarraitzen dugu. Batzutan txaloekin eta batzuk ite dute hobeto, besteak baino. Erritmoa! Bai! Bere ikurrak baten antza dauka, eta Europar Batasunean asko erabiltzen da txampona. Jarioka, asmatu hitz ezkutua, kontuz hitz debekatuekin. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoaren inguruko berriei dagokionez, adi, N654 errepidean Ermuan Uretamendiko tuneleko bi erreiak moztuko dira gaur gauean eta bihar ostiralak gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte eta BI 653 errepidean Durango eta Ondarroa artean Trabakuatik barrena errei bat moztuko da bihar ostirala goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 arte. Gainera, BI 57-56 errepidean Basurtu eta Kastrexana arteko errepidean Bilbon seinalatutako errei alternatibo batzuk jarriko dira ekainaren 24-tik 26 goizeko 8:00 eguerdiko ordubiak. Arte informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Iritsi da Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izendatu berri dute Imanol Pradales jeltzalea izango da. EAJ eta PSeko kideen 39 boto jaso ditu, beraz gehiengo osoz hautatu dute. Peio Otxandiano EH Bilduko lehendakari gaiak berriz 27 boto ditu koalizio abertzaleko kideenak. PPek, Sumar eta Vox alderdiko kideek ez dute hautagai horietako bakar baten aldegin. Larun batean Gernikan hartuko du kargua lehendakari berriak. Inigo Urkulluk aginte makila emango dio. Gabon deizuela guztio, ikusmin handia izan da gaur Gasteizko Legebiltzarrean Inigo Urkulluren 12 urteko etapa itxi baita. Aurre ikusitakoa bete da eta Imanol Pradales jeltzalea aukeratu dute Eusko Jaurlaritzako lehendakari lehen gogozketan gehiengo osoa eskuratuta. EAJaren 27 legebiltzarkideen eta PSren 12 aldeko botoi esker hartu du Inigo Urkulluren lekukoa. Peio Otxandiano EH Bilduren hautagaiaren alde bere 27 koaliziokidek bozkatu dute. Bi eredu aurrez aurre jarrituzte goizean goiz hautagaiek jakinda azkenerako EAJko lehendakari gaiak hartuko zuela aginte makila eguna bukatzerako. Bozketa amaituta honako hauek izan dira emaitzak. Imanol Pradales Gil jaunak 39 boto jaso ditu. Pello Otxandiano kanpo 27 boto jaso ditu. Abstentzioak 9. Ondorioz, Erreglamenduko 165.5 artikuluaren arabera, Imanol Pradales Gil jauna hautatu da Eusko Jaurlaritzako lehendakari. Apalik, jaungoikoaren eta gizartearen aurrean, Eusko Lur gainean zutik eta Gernikako aritzaren azpian, asaben gomutaz, herri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo betetzea eta zintzo beteko dudala zindagit. Eguneko lehen orduetan Peio Otxandiano eta Imanol Pradales izan dira protagonista nagusiak, naiz eta Urkulluk ere eskuratu duen arreta. Izan ere, orain arteko lehendakaria ez da bere eserlekuan egon, EH Bilduko lehendakari gaiak bere gobernu proposamena azaldu duen ordu eta erdian. Bi eredu aurrez aurre jarrituzte hautagaiek jakinda azkenerako EAJko lehendakari gaiak hartuko zuela aginte makila. Adi.
Imanol Pradales EAJko hautagaia Eusko Jaurlaritzako lehendakari bezala hautatua izango da ostegun honetan. EAJ eta Alderdi Sozialistaren 39 bozkak jasoko ditu, gehiengo absolutua lortuz. EH Bilduko Peio Otxandianok ere hautagaitza aurkeztu du. Ezker Soberanistaren ikuspegia mailaren gainean jartzeko asmoz. Horrela esan du gaur goizean egindako hitzaurrean. Eraldaketa nazional berri baterako momentua dela adierazi du, eta horretarako herri proiektu eta gobernantza eredu berriak proposatu ditu Otxandianok. Gure herriaren diagnosiak ondoko ondoriora garamatza. Eraldaketa nazional berri baten beharrean gaude, zeina atzera ezina zaigun. Eta horretarako beharrezkoa zaigu oinarrizko osagai komunak identifikatzea eta hortik herri proiektu partekatu bat osatzea. Legebiltzarrean bi gehiengo zabalak daudela baieztatu du, gehiengo subiranista batetik eta ezkertiarra bestetik. Imanol Pradalesek ere estatutu itun berria garatzeko ausartak izateko eta pausua emateko ordua dela baieztatu du. Gernikako estatutua osorik bete behar dela baieztatu du, ondoren itun berri bat lortzeko. Zintzotasun osoz esaten dut. Benetan uste dut akordio zabalak lortzeko gai izango garela. Akordio zabalak osasun sistema eta zaintza eredua hobetzeko, belaunaldien arteko elkartasuna egokitzeko, euskararen normalizazioa, autogobernuaren sustapena edo nazioarteko estrategien garapena bultzatzeko. Horietan aurrera egiteko akordio zabalak behar izango direla baieztatu du, elkarrekin adosteko deia zabalduz. Programa hau izango da arratsaldeko bozketan babes gehien lortuko dituena. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakari bezala izendatuz. Goizean goiz, 9:30 Peio Otxandiano EH Bilduko lehendakari gaiak hartu du hitza, 6 topagune proposatu ditu EH Bilduk herri proiektu partekatu baterako. Gure herriaren diagnosiak ondoko ondoriora garamatza. Eraldaketa nazional berri baten beharrean gaude, zeina atzera ezina zaigun. Eta horretarako beharrezkoa zaigu oinarrizko osagai komunak identifikatzea eta hortik herri proiektu partekatu bat osatzea. 6 elkargune proposatuko ditu. Eta horietako bakoitzean, datorren hamarraldirako ikusten ditugun herri erronkak definitzen saiatuko gara. Honakoak dira elkargune horiek. Bat, burujabetza estrategikoa irabazi behar du herri honek. Autosufizientzia emendatze aldera. 2, ongizate egiturak eraldatu egin behar ditugu, errealitate soziodemografiko berrian gizarte berdintasuna bermatzeko helburuz. 3, aztarna ekologikoa jaitsi egin behar dugu, krisi ekologikoaren testuinguru historikoan geure ardurak har ditzagun. 4, hezkuntza sistema berritu egin behar dugu, gure herri eraikuntzaren zutabe nagusitakoa dena. 5, identitate komunitarioa sendotu egin behar dugu, zeina funtsezkoa zaigun edozelako gizarte eraldaketari berme nahikoz heltzeko. Eta 6, segurtasun eredu propio bat sortu behar dugu, joera autoritarioen aurrean giza eskubideen errespetua gailendu dadin. Imanol Pradales EAJko lehendakari gaiak aldiz, lehen mailako arreta hobetzeko eta itxaron zerrendak murrizteko ekintza plan bat planteatu du. Lortu dugun ongizatea zabaltzen jarraitzeko aukera emango dizkiguten politika berriak sustatu behar ditugu. Etorkizuneko ekonomia eta industria berriaz ari naiz. Bai eta kalitatezko enpleguaz, eta etxebizitza eskuragarriaz ere, gure osasun sistemaz, segurtasunaz, bikaintasunezko hezkuntzaz, zaintzaz, erronka demografikoaz, energia transizioez, gizarta babeseko sistemaz, integrazio politikoez eta barrez. Kulturaren adierazpen guztietan aurrera egin beharraz ere, ari naiz, artean, letretan, zientzian. Bere ondare kulturala zaintzen duen gizartea, zientifikoki informatua dagoena eta kritikoa dena, populismoen aurkako antidotorik onena du. Ikuspuntu ezberdinak izateak, eztabaida aberastuko du, eta guztiontzat onuragarria izango da. Mandatu hori jaso dugu euskal gizartearen gandik, eta erantzun zintzoa eman behar diogu.
Otxandiano eta Pradalesen hitzaldiak entzun ditugu goizean eta arratsaldean berriz gainontzeko taldeen txanda hasi da, baina aurretik lehen erreakzioak aurkeztu dituzte alderdiek. Talde parlamentarioen bozeramaileek bi hautagaien hitzaldien balorazio laburra eskaini dute. Laura Garrido Peperen eleduna izan da lehena, azaldu duenez bereziki Manol Pradalesena aztertu du berak duelako lehendakari izateko aukera eta hura izan baita azkenean. Autokritika ez dela egiten, autokonplazentzian instalatuta dagoen diskurtsoa bat dela, eta diskurtso hau aurkeztu du berria izango balitz bezala, baina ez da berri. Nerea Kortajarena EH Bilduren bozeramaileak kontraste bat ikusi du gaurko bilkuran, garai berriek eskatzen duten herri proiektu anbiziotsu baten eta kontinuista den eta anbizio eta konkreziorik ez duen proiektu baten artean. Gainera, Iñigo Urkullu jarduneko lehendakariak kritikatu du Otxandianoren hitzaldia ez entzuteagatik. Hasiera eskasa dela esan dezakegu, bai diagnostikoan, bai diskursoan eta bai aurkeztu zaigun ez programa horretan. Eta uste dut berriz ere argi geratu dela ziklo aldaketa onartzeko zailtasunak erakusten dituztela eta gerian geratzen direla batzuen diskurso. Sumaren hitzetan, eskuineko lehendakari kontserbadore bati dagokion diskurtsoa egin du Pradalesek. Gauza bera baino gehiagoa da. Aurpegiak aldatuko dira, izenak, baina politika ez. Eguerdik ordu biterdietan hasi da arratsaldeko bilkura Eusko Legebiltzarrean. Peio Otxandiano eta Manol Pradales lehendakari gaiek hartu dute hitza goizean esan bezala eta arratsaldean talde politikoen txanda izan da. 7:00 hasi da ondoren lehendakaria hautatzeko bozketa. Adi laburpenari. Arratsaldeon guztioi. Hautagaien hitzartzaren ostean talde mistoko bozeramaileek hartu dute hitza Legebiltzarrean. Pradales jaunaren proposamena, beraz, ez da berria, gauza bera baino gehiagoa da. Aurpegiak aldatuko dira, izenak, baina politika ez. Alderdi Popularrak leporatu du Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabaren bilakaera alor ekonomikoan ez dela ona eta etxe bizitza falta handia dagoela. Alderdi Sozialistak bere aldetik esan du EAJaren eta sozialisten arteko ituna herri akordioa dela. Gobernu akordio bat baino gehiago, herri akordio bat da hau. Aurrean ditugun erronka izugarriak direlako. Klimatikoa, demografikoa, digitala. Eta gobernu honek gehiengo absolutua badu ere, aldiren eta guztiak, aldiren indar guztiak batu nahi ditugu. Horiei eusteko. Nerea Kortajarenak hartu du hitza EH Bilduren izenean eta gaurkoa tramitea dela egotzi die EAJari eta alderdi sozialistari eta Pradalesek diskurtso autokonplazientea egin duela esan du. Gaurkoa da oso egun garrantzitsua esango nuke, legislatura bateko plenorik garrantzitsuenetako badela, ez? Gaur lehendakari gai bati Legebiltzar honen konfidantza emateko osoko biltura da, beraz, bada pleno garrantzitsu bat. Konfiantza eskatze ariketa zintzo bat beharko luke izan gaurkoak, baino bistakoa zen azkeneko aste hauetan eta bistakoa izan da gaur ere, zuentzat tramite hutsa izan dela gaurkoa. Baditugu baldintzak elgarguneak baliatzeko, baina horretarako alboratu behar dira praktika konkretu batzuk, politika egiteko modu batzuk. Eta alboratu behar da gaur adibidez, ikusi dugun netako bat, ez? Alboratu behar dira diskurso autokonplazienteak Pradales jauna. Segure reakzionatzeko gaitasuna anulatu egingo dute. Eneko Anduezaren hildotik mintzatu da Joseba Diez jeltzalea, lankidetzaren aldeko apustua egin du eta Otxandien hori esan dio herri hau ezin dela gobernatu kontzeptu akademikoak bakarrik erabilita. Aitortu behar dizut zure hitzartzeak utzi dizkidala galdera gehiago erantzun baino. Eta utzi dizkit galdera gehiago erantzun baino, uste dudalako zu gaur hona etorri zarela gehiago galderak egitera erantzunak ematera beharrean. Eta lehendakari gai baten gandik espero beharrekoa izango litzateke hori, erantzunak ematea. Baina galderak utzi dizkidazunez, nik galderak plazaratuko dizkizut. Lehenengo galdera da, zergatik aurkeztu duzu zure burua
hautagaitza honetara. Errepliken txandan, Peio Otxandianok hartu du hitza, ez direla ari konplot politikorik antolatzen adierazi du eta autokonplazientea izatea leporatu dio Pradalesi. Legegintzaldi hau ez da edozein legegintzaldi izango. Gure ustez behar dugu eraldaketa berri bat, eta horrek eskatzen du estatus politikoaren eztabaida ere erdiguneko izan dadila. Eta espero dut, hortan, izango dugula, bide bat elkarrekin egiteko. Eta hor aurkituko gaituzue. Beraz, aukera daukazunean, bagizuen on gaude. Pradalesek bere aldetik gogoratu du gobernu akordioa ez dela zerbait itxia eta irekita dagoela, eta EH Bilduri gogorarazi dio ez dela inertziaz gobernatu. Baditugu amankomuneko puntuak. Egia era, beste diagnostiko eta kasuetan ez gatozela bat. Gure ikuspegia ez da zuena bezain apokaliptikoa eta katastrofista eta horrek esan nahi du autokonplazientea garela. Bai. Gainera, ondo dakizuenez, herri hau ez dute sekula indar neoliberalek gidatu. Herri hau ez da inertziaz gobernatu. Bestela ez genuke ukiko daukagun herria. Lidergo sendoa eta eraikitzailea izan da protagonista. Komunitatearekin elkarlanean egin dugu. Eta herritarrek hala onartu digute. Hala ere, ganbera honen aurrean zuen jarrera balioan jartzen dut gaurkoan. Azkenik, bozeramaile bakoitzak 10 minutuko txanda izan du eztabaidarekin amaitzeko. Horiexek inbestidura saioaren inguruko xehetasunak gogoan izan larunbat honetan Gernikan hartuko duela lehendakari kargua Imanol Pradalesek barkatu eta Euskal Autonomia Erkidegoko politika albo batera utziz Espainiako gobernuak iragarri du aurrera egiten ari dela 78ko Sanferminetako biktimen errekonozimenduan eta erreparazioan. Espainiako gobernua 1978ko Sanferminetako biktimak aitortzeko prest agertu da lehen aldiz. 1978ko Sanferminetako gertakariekin lotutako dokumentu guztiak desklasifikatzeko eta Germán Rodríguez biktima gisa aitortzeko eskatu dio EH Bilduk Espainiako gobernuari. Hala ere aitorpen administratiboa izango litzateke, lotura juridikorik gabea. Eta beraz, gertakariaien erantzuleek, ala nola Gasteizko, 1976ko martxoaren 3koek zigorrik gabe jarraituko lukete. Premiazko interpelazio baten bidez, Belpozu eta diputatuak ahotsa jarri die Germán Rodríguezen familiak, elkarte memorialistek, Nafarroako parlamentuak eta Nafarroako gizartearen gehiengoak behin eta berriz egindako eskaerei. Nafarroako parlamentuak berriki egin duen bezala, gertaera hoiekin lotutako dokumentu guztiak argitara ateratzeko, impunitatearekin amaitzeko eta egia argitzeko bidean pausoak emateko eskatzen dugu. Bada garaia, ilunkeria eta oztopoak atzean usteko eta Nafarroako gizartearen gehiengoaren aldarrikapenei erantzuteko. Urteotan erakundeen partetik aurkitu duten ukazioa salatu du diputatu subiranistak. Memoria Demokratikoko ministroa den Angel Victor Torresek konpromiso hartu du 78ko Sanferminetako gertaeren egian aitortzan eta erreparazioan aurrera egiteko. Los hechos que motivan la interpelación suya sucedieron en julio del 78 y por tanto estarían dentro del grupo del primer ámbito y estamos en disposición de hacer avances al respecto. Testigantzak, informazioa, dokumentuak eta ondorioak jasoko dituen txosten bat egitea izango da haien ardura, biktimen aitortza ofiziala eta erreparazioa bermatzeko. Euskarari loturiko berriei dagokionez, Bilboko udalak jakinarazi du euskararen egoera aztertzen ari dela. Bilboko herritarrak izango dira abia puntu Bilboko udalak urtarrilean martxan jarritako euskararen egoeraren diagnostikoaren azken fasean. Ekainaren 20an izango da azken saioa La Bolsa eraikinean eta ekainaren 30 arte euskararen inguruko galdetegia betetzeko aukera izango dute herritarrek. Udalak euskara sustatzeko ekintza plana onetsi zuen 2014an. Eta bertan esarritako helburuen alde, hamarkada batez lan egin ondoren, 2024an euskararen egungo egoera aztertzeko prozesu bat ekin zaio, etorkizuneko erronkak eta ildo estrategikoak zehazteko asmoz.
Urtarrilean abiarazi zuen fase parte hartzailea. Herritarrak, erakundeak, alderdi politikoak eta mugimendu sozialeko eragileak izango dira protagonista diagnostikoaren azken fasean. Horretarako, ekainaren 20an parte hartze saio ireki bat antolatuko da La Bolsa eraikinean, 6:00 7:00 eta herritar orok haien kezkak, iritziak eta proposamenak jakinarazteko aukera izango dute. Aldi berean, Bilboko Udalak galdetegi bat prestatu du webgunean bilbotarrek betetzeko, ekainaren 30 arte. Bildutako datu, iritzi, behar eta proposamen guztiak aztertuko dira eta oinarritzat hartuko dira hurrengo plana diseinatzeko. Baxoko ahozko handia berriz ere frantsesez izango da aurten, baina irakasleek euskaraz pasatzea ahalbidetuko diete hala nahi duten ikasleei. Seaskako publikoko eta pribatuko 100 irakaslek jakinarazi dute aho bizi eta belarri prest txapak jantziko dituztela ikaslei adierazteko babes osoa dutela euskaraz mintzatzeko. Ahozko handia euskaraz pasatzeko aukera sigurtatu nahi diegu ikasleei. Ikasle euskalduna askatasunez euskaraz hariko da gurekin azterketa denboran, hala nahi badu. Pentsatu dugu ahozkoa aukera izan zitekeela, beraz, aukera hori emateko ikasleiz, eta niri normala iduritzen zait ikasleek haien eskolaritate guztia euskaraz egin baldin badute, azterketa euskaraz ere egitea. Beti justua iduritzen zait, ez euskaraz izatea, frantsesez ikasi dutenek, frantsesez egiten duten bezala. Identifikatuko gaitzaten ikasleek, ikurrak eramanen ditugu soinean. Azken urteetan, edatu diren hau bizi eta belarri prest ikurrak erabiliko ditugu, naturaltasunez irudiakatzen dutelako euskaraz bizitzeko dugun nahian. Tapenetik ikusiko du ikasleak babesa baduela, beraz ikusten balin badu frantsesez egiten da aparriter zekin nola egiten den hori euskaraz, laguntzaile bat nahi bauzu, laguntzaileak bera diagdanik txapa badu, horrek nahi du segur aski gero gelan diren irakasleak ere ukan dutela, behar ba, hortik aintzina izanen da babesa eta euskaraz pasatzeko aukera. Ikasle euskaldunei beraz, deia luzatzen diegu nahi izan ezkero aukera hori balia dezaten, eta irakasle euskaldun eta euskaltzaleei deia luzatzen diegu mugimendu honetan parte har dezaten ikasleak sustengatuz basoa euskaraz iragateko urrats honetan. Ernaik manifestazio antolatu du irailaren 8 Donostian zapalkuntzarik gabeko Euskal Herrian aurrera egiteko. Gazte antolakundeak dirua biltzeko kanpaina bat jarri du martxan eta herritarren laguntza ezinbestekoa dela diote. Argi eta garbi esan dezakegu horren atzean erabaki politiko bat dagoela. Izan ere, segurtasun sailak zein sailburuak hartutako erabakia da. Haiek bai dira, isunak tramitatu eta horien kostea zehaztu dutena. Hau baita, 2015 ona, herri mugimenduak itotzeko darabilten mekanismo errepresibo nagusia. Finean, herri honetan martxan dagoen herri mugimendua apaltzeko beste saiakera baten aurrean kokatzen gara. Ernairen aurkako operazioaren aurrean gazte-borroka geldiezina dela aldarrikatuko dugu irailaren 8 Donostian. Izilik geratuko ginela, uste bazuten, oker dabiltza. Geroz eta gazte independentista gehiago gara, eta kaleak hartzen jarraituko ditugu. Irailaren 8 gazteok Donostira. Bat eginez, independentziara. Errefuxiatuen nazioarteko eguna dugu gaurkoa, 10 elkartek manifestazioak antolatu dituzte Euskal Herri osoan.
Iruñean, Katakrakek eta COP57 eraikin bat erosi dute Alde Zaharreko kale nagusian hiri lurzorua higiezinen espekulaziotik askatzeko. Katakrak eta COP57 kooperatibek Iruñeko kale nagusiko 54ko eraikina erosi dute. Hilabete askotako lanaren, irudimenaren eta negoziazioaren emaitza izan dela nabarmendu dute. 2023ko azaroan erosi zuten eraikina eta gaur postasun handiz eman dute honen berri. Nerea Filat Katakrak kooperatibako kideak eraikin honen berebiziko garrantzia azpimarratu du. Eta Jone Otsoa, COP57ko idazkariak adierazi duenez, eraikina erosi dute higiezin espekulazioari aurre egiteko eta hiriko lurrak askatzeko. Eraikin honek zelulak dionez eta artxibotan aurkitzen dugunez, 1700. Urtean hasi zen eraikitzen, jakin badakigu hau ez dela garai horietako eraikin bat, hain zuzen ere hemen oso bizi handiko esparru bat izan delako eta modu batean eraikinak, patioak eta nolabait hemen bizi izan den giroak eta arimak eraldatu dutelako hemen daukagun edo itxura guzti honek. COP57 1985ean sortutako finantza zerbitzu etiko eta solidarioen kooperatiba da. Eta bere helburua ekonomia sozial eraldatzailea oinarri duten proiektuak bultzatzea da. Euskal Herrira 2015ean iritsi zen eta proiektu eraldatzaileak finantzatzen ditu. Azkena eraikin honen erosketa izan da. Katakrakek bere aldetik 2013ko abenduan ireki zituen ateak eta argitaletxea izateaz gain, enpresa politiko bat da, langileen kooperatibaren eta asanblada militante zabalago baten artean osatuta. Espekulazio merkatu batetik espazio hau ateratzea, salbatzea, ez? Azkenean, helburu bakar batekin eta izatea ekonomia eraldaketa batera jartzea metro guzti hauek. Iruñako, lehenengo auzoko, Iruñako jendearentzat, Nafarroako eta Euskal Herria osoko pertsonentzako. Adierazi dute iruindarrentzat eta orokorrean gizarte osoarentzat zuzendutako proiektua dela. Naiz eta oraindik ez duten zehaztu zer nolako proiektuak egingo dituzten. Aurrerago xehetasun gehiago emango dituztela azaldu dute. Miribillako sarrerak agortuta 2025erako sorpresak izango zirela iragarri zuen Fermin Muguruzak. Gaur portatuk lehen maketatira zuenetik 40 urte bete direnean mundu mailako bira iragarri du. Donostian ekainaren 14an joko du. Bueltan dira herri Sanferminak, ez galdu. Sanferminetako programa ofizialaz gain, bueltan dira herriko eta Arrano tabernetako programazioa eta Oplazan herri Sanferminek antolatzen dituzten kontzertuak. Udalak bertan bera utzi zuen iaz herriko taberna eta Arrano elkarteko eskaintza kulturala. Eta aurtengo programazioa aurkeztu berri dute. Ekimen bakoitzeko 6.000 eta 60.000 arteko isun zigorraren mehatxua jaso zuten iaz azkeneko momentuan. Aurten auzokideekin hainbat bilera egin ostean, programazio zabal batekin bueltatu dira. Elektrotxarangak, DJak eta hainbat talderen kontzertuak proposamenen artean, adibidez, Eskabidean, Dupla, Delio eta Ibilbedi bezalako taldeek Carmen kalea hartuko dute. Arratsaldero musika izanen da herrikon eta gauerdira arte izango dira proposamenak. Herri Sanferminek ere bere espazioa berreskuratu dute, programazio zabal batekin. Uztailaren 6an txupinazo ez ofiziala jaurtiko dute plazatik. Arratsaldero zezenketak dauden bitartean jarduera alternatiboak proposatu dituzte. Hala nola, eskupilota, musika, elektrotxaranga eta bar. Kontzertuek gaua hartuko dute. Bat Sound System, Erdoil, J. Martina, Atrako Kriminal eta bestelako taldeekin. Beraz, badirudi bueltan direla 2019an ahaztuta genituen Sanfermin herrikoiak.
Hona San Ferminekin loturiko beste albiste bat, San Ferminetan karpa bat jarriko dute bertako produktuak erakusteko eta saltzeko. Sarasate pasalekuak karpa bat eskainiko du San Ferminetan, Nafarroko produktuen dastatze eta salmentarekin. Espazioa 150 metro karratukoa ekainaren 29an larun batean inauguratuko da, eta uztailaren 14 arte egonen da zabalik, goizeko 11etatik gaueko 11etara. Bertan kalitate zigilua duten mota guztietako produktu ziurtatuak aurki daitezke. Hala nola gozokiak, estebeteak edo gaztak, Nafarroko jotade ardoa, likoreak eta garagardo artisaua, pintxoak eta ogitartekoak. Ekimena prentsaurrekoan aurkeztu du Mikel Armendariz, ekonomia sustapen saileko zinegotzi ordezkariak, Mari Angeles Muñoz, Nafarroko artisau elikagaien egileen elkarteko ordezkariarekin batera, eta hitzarmena sinatu duten 4 entitateen izenean agertu da. Esta carpa lo que pretende es que todo el producto con las marcas de calidad que nos da el Gobierno de Navarra, es decir, denominaciones de origen de pimiento, espárrago, alcachofa, pino, pacharán, chistorra, artesanos, ecológicos, Pisilur, estemos en esa carpa y demos una visualización del producto. Entonces se va a dividir, como nos ha dicho Mikel, en tienda y en hostelería. Denda eta ostalaritzan banatuko da karpa hori. Prezioei dagokienez, prezio orokorrak eta normalak izanen dira. Jarduera honen bidez tokiko produktuak ekoizleen lana eta tokiko ekoizpenaren inguruko filosofia ikusarazi eta balioetsi nahi dira. Iraunkortasunari eta elikadura ohitura osasungarriei egiten dieten ekarpenagatik. Nafarroan segiz, Dans Pirenaika Pirineotako topaketa Erronkari Barrera iritsiko da urten irailaren 27, 28 eta 29an. Prestakuntza saioak, eskolak, tailerrak eta dantzaldiak antolatu dituzte. Dans Pirenaika Pirineotako dantza tradizionalen topaketa irailean Nafarroara iritsiko da, Erronkarira. Dans Pirenaikak dantza tradizionalen abantai handiak sustatu nahi ditu, jarduera divertigarria, osasungarria eta balio kultural handikoa den aldetik. Hala adierazi du Sabin Bikandi, sustatzailea den Aiko taldeko kideak. Euskal Herriko musikarien eta dantzamaizuen talde ezaguna da, eta 10 urte baino gehiago daramatza musika eta dantza tradizionalak eguneratzen eta zabaltzen. Dans Pirenaika da horrelako proiektu amets bat izan daiteke, Pirineoak dantzan zeharkatu eta partekatzeko gure kultura, badago horrelako Pirinetako kultura bat, amankomuna, iparraldean, hegoaldean, ekialdean eta denetan, eta ederra iruditu zitzaigun hori transmititzeko eta partekatzeko bideak zabaltzea. Izabako Kurruskla kulturelkarteak gonbidatuta, besteak beste txutxun dantza berreskuratzeagatik ezaguna, tradiziozko dantzatopaketa Erronkari Barko Izaba herrira iritsiko da irailaren 27, 28 eta 29an. Batez ere gure dantzaren bidez, dantza gure hitzgabeko hizkuntza da, eta amankomunean daukagu hizkuntza hori inguruko herriekin ere bai, ez? Eta polita egiten zaigu, idea indartsu egiten zaigu hori hitzgabeko hizkuntza hori partekatzen. Jarduera guztiak irekiak dira eta dantzaz gozatzeko. Hainbat dantza ikastaro eta tailer izango ditugu, baita ere dantzan kalean egiteko aukera, ostiraletan eta larun batean afalondoan mazurka klandestinoa egingo dugu, larun bat eguerdian Baskari herriko bat egingo dugu Kurruskla bertako taldekoekin urteoroko asanbadaekin batera, Fidel Zelai etorriko zaigu, Aiko taldekoak izango ditugu, Thierry Bizkari kantatzera etorriko zaigu. Thierry Bizkariren kantoarekin dantzan egingo dugu, hori polita izango da. Ekimena Kurruskla Aiko taldeak eta Bielanuei Aragoiko taldeak antolatu dute. Izabako udalaren eta ITBren babesa jaso du, eta gainera Iruñeko Duguna, Oberena eta Hortzadar dantza taldeen babesa eta laguntza ere jaso du. Baita dantzan.eu satariarena eta Euskal Dantzarien biltzarrarena ere. Jarraian atzo Gaizka Peñafieli Anbototik Gorbeiara proiektua eginiko elkarrizketarekin goaz. Adi.
Kepa Junkera omenduko dute Anbototik Gorbeiara egitasmoaren bitartez. Arratia eta Elorrioko musika eskolen eskutik sortutako bidaia musikala da Anbototik Gorbeiara. Datorren zapatuan ekainaren 22an ospatuko da Igorreko Lasarte Aretoan. Egitasmoa hitz egiteko gurean dugu Gaizka Peñafiel antolatzailea. Ongi etorri Gaizka. Oto da, gitarri zuri berai. Lehenik eta behin, aurkeztu iguzu Anbototik Gorbeiara proiektua. Zer da zehazki eta nondi jaio da? Begira, ikusten genuen behar bat ikasle gazteekin, 12-18 urte bitartean dauden ikasleekin, proiektu berri bat egiteko, ezta? Eurek kale jirazo egin dituzte, barrentzunaldi asko egin dituzte, eta ikusten genuen beharra, horrelako kontzertu berezi bat antolatzeko, ezta? Eta hortik abiatu da pizkatxo bat ideia, juntatu ditugu Arratia eta Elorriko musika eskolako ikasleak, eta oingo edizio honetan, Kepa Junkera izango da ardatza eta omendua egun honetan. Kepa Junkera omenduko nahi duzu egitasmoarekin, izan ere urteak eman zituen Arratian trikitia irakasten, egindako lana eskertu nahi diozu beraz. Hori da, berantzako Arratia oso berezia da, ezta? Egun hauetan galetu diogu horretaz eta eskatu diogu mesutxoa bialtzeko eta esaten zigun berarentzako Arratia saltzea zer den, iaia atletik zer den berarentzako saltzea bezain zaila dela, ezta? Bera trikitisa klaseak ematen egon zan bertan, baita Zeanuriko trikitisa txapelketan parte hartzen, gaztea zenean, eta beti izan du Baiararekiko maitasuna, ezta? Eta bere disko askotan daude Baiarako musikari emblematiko enganako referentziak, ezta? Maurizioa, Leon Bilbao, Fasio, Baiaran Arratian izan ditugu musikari emblematikoen beratzako eredu izan dira, eta orduan gaurkoan guk eskertuko diogu berari bere ekarpen itzela. Bera eredu badelako, ezta? Emanaldiak Kepa Junkera omentzeaz gain, bestelako helburu batzuk ere baditu orduan, ezta? Bai, gero gainera, gure ikasleak dira nukleoa, edo musika izango da nukleoa, baina hainbat kolaboratzaile ere izango ditugu. Gure helburuetako bat da, kilometro zero jaialdi bat sortzea, ezta? Baiarako hainbat elementu kultural eta kirolariak eta sartzea, gure ikuskizuna aberazteko eta gauza ederrago bat egiteko, ezta? Eta, Baiaran ari garen hainbat elementu elkartzea eta horrelako ikuskizun oso multidisziplinar eta kompletu bat sortzea denekin. Kilometro zero jaialdi hontan, musikardatze duen jaialdi hontan, zer da topatuko duguna? Kirolariren bat ere aipatu duzu esaterako, nork hartuko du parte zehazki? Begira, kirolarien artean Aitzol Atutxa izango dugu, bera Dimakoa da, arratiarra, eta aizkorraren munduan, guztizko txapeldun bat, ezta? Historikoa da bere ekarpena bera aizkolaritzan, eta berak Keparekin egiten zuen, sarritan olako mix moduko bat, ezta? Aizkora eta trikitisarekin, eta guk gure dakarri gure izan dugu. Gero gainera, Baiarako dantzari batzuk ere egongo dira, batez be jubilatu bat dira, ja jente adinekoa, baina uste dugulako ere bai, adineko jenteak baduela zer ekarri, ezta? Eta zer ekarpen egin, batzutan uste dugulako, jente helduak ja ez daukala korrearik, eta olako proiektuekin konturatzen gara, gu baino ilusio eta gogo gehiago ere badaukatela olako gauztan parte hartzeko, eta Dimako Bertso Eskolako gazteape izango dugu. Gainera, dantzarien arropak eta introa be kantuan ere Zuloaga artistak egingo digu, beraz, hori daneta egikingo dugu, da espetakulo bat, oso lotua doana, ez dago tarte hilik, eta oso jarraia izango da, oso dinamikoa, eta orduan bilatu ditugu, hainbat elementu, danekin, olako kokteleran sartu eta olako mix bat egiteko. Denetarik izango da beraz, egitasmo honetako bideoklipa ere sortu duzu, irudietan ere ikusi dugu zatitxo bat, Arratiako eta Elorrioko musika eskolek sortu duzue, nola sortu duzue bideoklipa hau eta zenbat ikaslek hartu dute parte? Begira, kontua da, olako proiektu bat antolatu baino lehen, egin nahi genuen aurreko pausu bat, ezta? Ikusi, zelango erantzuna izango genuen gazteen artean. Eta aurreko kurtsoan proposatu genien kanta bat moldatzea, kasu honetan Zu eman izan da, Uña Zalabesa talderena, eta horrekin gero bideoklip bat egin genuen. Joan ginen estudiora, grabatu genuen kantua, eta esperientzia oso ona izan zen. Gazteen jarrera eta harrera izan zen bikaina, igande goizetan grabatzen, gauza batzu normalean guri kostatzen zaigunak, jentea erakartzea olako gauzetarako, eta erantzun hori ikusita, horrek eman digu indarra, gero Anbototik Gorbeiara bezalako makro proiektu bat sortzeko, azken baten, musikari baino gehiago egongo direlako taula gainean, eta olako erronka bat ez da erresa. Antolatzea, 12tik hasi eta 10-12 urtetik hasi eta 18 urte bitarteko gazteekin, horregatik uste dugu
polita izango dela, lan asko egiten ari gara, bertan ensaio generala daukagu, eta mentxari gara ensaiatzen, eta iruditzen zaigu mereziko duela bakarrik ja bidea gaitik. Maitza alduko dana, baina ja bideak merezi izan du. Musikarik baino gehiago hartuko dute parte makroproiektu honetan, esan bezala gainera ensaiaukin zabiltzate oraintxe bertan, nolako giroa nabari da gazten artean? Bueno, urduri daude, hori bai, eta, seinaluena da, ez da, guk sarritan esaten dugu urduritasun puntotxo bat ukitea ona da, tensiño puntotxo hori, arreta eta adi egoteko estenatokian, baina oso gogotsu. Gaur adibidez, enbede lagunekin hortik egon, arratsale oso hemen emango duten saiatzen, eta hori guretzako oso posgarria da irakasle bezala, ez da. Gure ikasleak gure proiektutan hainbeste murgiltzen eta gozatzen eta elkarra ezagutzen ere, azkenean ikasleak leku desberdinetatik datoz, eta gaur eta olako gunetan elkarra ezagutzen ari dira, lagun berriak ingo dituzte, eta esperientzia hau da sortu nahi duguna, ez da. Nik sarritan esaten dut, ez dut gogoratzen jaso nuen klasetariko bat ere, gogoratzen ditut klasetik kanpoko esperientziak, ez da, aizterrasun jotzen egon ginenean, edo korrika bat goizeko 5 kartitxaroten trikipote bat antolatu genuen urte hori, eta horako esperientzia gogoratzen ditudanez, hori da guk ere gure ikasleentzako nahi duguna. Arestarazu aipatu duzuela gainera, argi dago gazteek ere interesa badutela musikan, ezta? Bideoklipan ere ikusitugu hainbat gazte, eta ziurrenik musikaritik gora egingo duzuen musika jaialdi hontan ere nabariko da hori. Bai, batzutan kostatzen da asmatzea, ez? Zer nahi duten, eta irakasleok izaten dugu batzutan tendentzia txar bat pentsatzea gu badakigula zer nahi duten gure ikasleek, eta askotan ez digu galetzen zuzenan hauei, eta proiektu hauek hasi gara hortik, ez da? Pizkatxo bat eurei galetzen zer nahi duten egin, zer motibatzen dituen, zer probatu nahi duten, eta pizkatxo bat eurek aukeratu dituzte kantuetako batzuk, eta egongo dire elementu batzuk, eta parte hartzaile sentitu direnean erabakietan, gero errezagoa da bera era horretan implikazio hori lortzea, ez da euren partetik, eta asteburuak edo gaur bezalako egunak, honetara eskaintzea, beraz, lehen esan dagoa, gu pozarren, olako proiektu baten, oso babestuta sentitu garelako, bai ikasengatik eta baita familien gaitik, azkenean eurek lan bat egin behar dute, umea eroaten, ekartzen, eta etxean ensaiatu dezan ensaiatzen, eta bar. Lan handia dago orduan, asteburuan zapatuan ikusiko dugun ekitaldi horren atzean. Jakinari duzuenez, 2 saio eskainiko dituzue, eta gainera ez da edizio bakarra izango, ez da? Hori da, 2 saio daude, 2. saioa beteta dago, da Kepa datorren saioa, eta hor, jotzutenen familiekin eta barria bete dugu. Lehenengo saioa printzipioz ireki egongo da, badaude horreun sarreratxo oraindik ez ditugunak asinatu, beraz, bat azkenen gordoa animatzen bada, nik uste lekua izango duela, 5. Eta gero, asmoa da, proiektu honi jarraipen amatea, ez da, ikusita erantzuna, ari gara orain Gorbeiatik Anbotora antolatzen hasita. Orduan urrengo ikasturtean, asmoa daukagu, Arratia egin beharrean, Elorrion egitea, eta bertara ekartzea Arratiako ikasleak, eta Elorrio eta Durangaldeko hainbat elementukin antolatzea emanaldia. Irudiak ikusteko irrikaz izango gara, Mototik Gorbeiara ibilbide musikalaren nondik norakoa jaso ditugu. Eskerrik asko Gaizka. Eskerrik asko zuei. Arratiako eta Elorrioko musika eskolek elkarlanean sortutako bideokliparekin goaz orain, gozatu. Atzera aurrera eta gora begiratuz, inor ez dago lengo toki berean, posizioak hartuz goaz denok, kamuflakearen garaietara egokitutako haragi jale hutsak gara, moralista desnaturalizatua, baina pozik hartzen ditu egun berriaren eguzki printzak, azken finean bizina izenaren seinale dira. Megarraren antagonismoa naiz, kompleju denen areriota, etorkizuneko gizaseme perfektua. Ikusentzunezkoetan, ostegunero lez, Gaizka Izagirre, pantaiak euskaratzeko kidea dugu, pantaiaren beste aldean. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko eszenaldi nabarmenak aipatzera.
Zinemaretoetan proposamen oso berezia, Dragoi Bola Z Kai, euskaraz iritsiko da, Selecta Vision banatzaileak pantaila handira eramango ditu telesailaren lehen lau atalak, hau da, Raditzen saga. Dragoi Bola Z Kai 2009 urtean eman zen lehen aldiz Japoniako telebistan. Jatorrizko telesailaren 20. urte urrena ospatzako, Toeik bertsio berritu bat prestatu zuen. Hau da, jatorrizko telesailaren bertsio bismasterizatua da. Netflixen umentzako eta familian ikusteko aproposa den eduki bat. Ultraman, kirolari famatu bat etxera itzuli beharko da, gogoz kontra, aitaren urratsak jarraitu eta Ultraman bihurtzeko. Tokio monstro erraldoi batzuengandik babesteaz arduratzen den heroia. Prime Videon bi telesail, iazko Dead Ringers, Shen Durkin zinegile bereziaren telesaila, Mantel Bikiak, Rachel Weiszek gorpuzten ditu biak, guztia partekatzen duten pertsona arrakastatxua dira. Ginekologoak dira eta helburu zehatz bat dute buruan, emakumeek erditzeko duten modua aldatzea. Bigarrena Mr. eta Mrs. Smith, Donald Glover eta Maya Erskine protagonista dituen telesaila, suspense, akzioa eta komedia uztartzen dituena, filminetik bi izenburu, Druk, Thomas Winterbergek bere ibilbideko lehen Oscar saria lortu zuen krisian dagoen maskulinitatari eta alkoholaren ondorio kaltegarri eta askatzailei buruzko hausnarketa honekin. Matt Mikkelsen interpretazio gogoangarri batekin eta Tobias Lindholmen ezinbesteko lankidetzarekin. Eta Stew 1993 arribitxia, Carla Simonen debut zoragarria, Berlingo opera prima honenaren irabazlea, zuzendariaren haurtzaroko oroitzapenetan oinarritutako film indartsua da. Fridak 6 urteko neskatoak bere bizitzako lehen udalari egin beharko dio aurre bere adopziozko familia berriarekin, ama hil ondoren. Eta primeranetik aipatu gabe genuen eduki bat berreskuratu nahi dugu. Gure zirkua heldu da. Zirku zoragarri honen atzean dagoena erakustea erabaki dute eta 4 ataleko saioa estreinatu zuten. Kontakizunaren giltzarria sua enparantza da, eta saio honetan euren karabanetako ateak zabaldu dituzte eta lanbide bat baino bizitzeko modu bat dela erakutsiko digute. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Iratia Gerazkonaga kultura ditua dugu pantailaren beste aldean, kultur agendarekin. Kaixo Irati? Badator Bilboko zinegoak jaialdia. Datorren astelenean, hilaren 24an hasi eta uztailaren batera arte ospatuko da festival edo zinemaldia. Gainera urtengoa espazio berriekin dator. Begiradak film laburren saian 2 ziklo berri egongo baitira, alde batetik Queertopiak deitutakoa eta bestetik Sexilioak. Bilboko LGTBIQ+ nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia da zinegoak ondo dakigunez, eta Bilborrok Golem Alondigan Bilbao Arte biran sarean, Arregantzokian, edo eta guen museoan ikusi ahal izango ditugu bertan aurkeztuko diren filmak. Aurtengoan ere, zinemaren eta kulturaren bidez, sexu eta genero aniztasuna aldarrikatuko du jaialdiak bere obra desberdinen bitartez. Film luzeen sail ofizialean, 15 pelikula izango dira lehian. Ohiko 3 saietan dagoeneko ezagutzen diren fik, dok eta crack narratiba berrien saian. Film hauek nazioarteko hainbat herrialdetik jaso dira, besteak beste, Nigeria, Mexiko, Txina, Ameriketako Estatu Batuak, Grezia edo da Alemaniatik. Euskal Herrikoak ere jakina ikusgai izango dira. Alaitzaren Sana zuzendariak pelikula hauetako batzuk nabarmendu ditu, besteak beste, Brasilgo eremu zapalduenetako batetako saskibaloi talde queer baten bizipenak agertzen dituen Levante pelikula, baita Lesbia izeneko filma, Lesbos uhartean, 1980ko hamarkadan sorturiko lesbiana komunitateen historia kontatzen du, edota sexu grinan areagotzen eta polimaitasuna lantzen duen Vera y el placer de los otros filma, horiek besteak beste azpimarratu dituztenak. Orotara 5 ziklo izango dira, ohikoak diren haurtzaroa eta nerabezaroa zikloa, eta emakume zuzendariak. Iazko zikloen barruan, aldiz 2 ere estrenatuko dira lehen aldiz, izan bezala, Queertopiak, patriarkatutik, kolonialismotik, kapasitasmotik eta planetaren luze zabalean eratzen diren zapalkuntza sistema guztietatik ihes egiteko borrokan ari diren historiak topatuko ditugu ziklo horretan, eta bestetik Sexilioak euren jaioterria, familia edo ingurua ustera behartuta egon diren personen bizipenak bazterketa eta indarkeria pairatu dutelako, euren genero edo sexu anistasunaren gaitik, horiek jasotzen dituzten
pelikula. Modu ofizialean, esan bezala, ekainaren 24an, datorren astelenean hasiko da, Arriaga antzokian ospatuko den inaugurazio ekitaldiarekin. Antzokian egingo den gala hori Nerea Arriolak eta Divina Komediak aurkeztuko dute, eta aldez aurretik, itxaron ezin baduzue, asteburu honetan ere egongo dira zinegoak 3-2 aurre jaialdian proiekzioak. Proiekzioz gain gainera, zinegoaken arte eszenikoak ere antolatu dira, urtero bezala, Getxo Kulturak antolatuta esaterako, ekainaren 27an Musike Barrin Errekamari antzeslana izango da. Queer jaia espazio politiko moduan eta bere islada irudietan izango da, hain justu zinegoak pro jardunaldi profesionaletan. Bertan hori izango baita landuko duten gaietariko bat. Beste urte batez, beraz zinearen industria eta sexuanistasuna landuko dira jardunaldi hauetan, esan bezala, jardunaldiak ekainaren 27an eta 28an izango da. Jaialdiaren itxiera berriz, uztailaren batean izango da Bilborroken eta bertan jakinaraziko dira edizio honetako irabazleak nortzu diren. Eta Sormen astearen 3. edizioa datorren astelenean, hau ere 24an abiatuko da, nun eta Lekeition, Bizkaiko herri kostaldean kokatutako herri honetan. Kulturekintzen programazioan hitza eta oparoa izango da bertan, erreferente diren sortzaileak bilduko dituena eta arlo ezberdinak jorratuko dituena baita ere, izan ere musika, literatura, performancea, dantza eta zinea eskainiko dira Sormen aste honetan. 5 egunetan zehar beraz, publiko orokorrari zuzendutako jardueretan kultur erreferente handiak izango dira. Bertan, besteak beste, Unai Elorriaga, Josu Aurrekoetxea, Gari, Maialen Lujanbio, Anari eta Dantzaz konpainia. Bestalde, antolakuntzak ere nabarmendu du, Sormen aste honek egundoko aukera ematen dola baita ere, sortzaileak bertatik bertara ezagutzeko eta sortzaileekin harreman estuagoa gozatzeko. Formatu txikiko ikuskizunak izango dira denak eta antolatzaileek ere esmeratutenez, batez ere nahi dutena da sormen hauek zuzen eta artez eskaintzea eta batez ere publikoak ere horrela interpelazio handiagoa lortzea bihotza ukitzeraino. Loraldiak ekitaldi eta jarduerako sarrerak online saltzeko mikrosite espezifiko berri bat garatu du, sarrerak.loraldia.eus webgunean eskuratola izango dituzue sarrerak beraz, eta berrikuntza gisa lorazainek jesarlekuak ere erreserbatzeko edo aukeratzeko aukera izango dute. Musikagela Fest jaialdia egingo dute hilaren 22an larunbatean Donostian. 5. edizio honetako kartela 9 emanaldik osatzen dute, urtean zehar musikagela zerbitzuak kudeatzen dituzten lokaletan entzeiatu eta kontzertu zikloetan parte hartu duten 8 tokiko talde ez gain, Drugos izango da baita ere talde gonbidatua. Jakina denez, Donostia Kulturak 2004 geroztik eskaintzen duen udal zerbitzuak egian eta Intxaurrondon entsegu lokalak kudeatu eta kontzertu zikloak ikastaroak baita ere, tailerrak, musika master klasak eta mailegu materiala eskaintzen die bertaratzen direnei, zuzenekoak eta grabazioetarako, aholkularitza ekimenak eta horren emaitza ikusi ahal izango dugu, horren emaitzako batzuk ikusi ahal izango ditugu larun batean. Egun osoko jaialdia 2 zatitan banatuko da. Lehen zatian, Los Beleta, Sasha Smith eta Luke Armstrong arituko dira, beste eguerdiko 12etatik ordu 2etara. Eta bigarren zatian aldiz, arratzaldeko 6:30 hasiera emango zaion zati honetan, arratzaldeko 6:30 eta gaueko 11 arte luzatuko denean, Gardena, La Ola Maldita eta Drugos taldeak izango dira besteak beste. Antolatzaileek esan dutenez, euria edo eguraldi baldintzak desegokiak izan ez gero, jaialdia Intxaurrondoko kultur etxera eramango litzateke. Eta musikatik zinemara, baina hiri berean Donostian jarraituko dugu, izan ere Larrotxen bideoak ikasturte honetako filmak aurkeztuko ditu ekainaren 21ean, hau da, ostiralean, Donostiako antzoki zaharrean. Ostiralean beraz, arratzaldeko 7etan hasita, arratzaldeko 7etan izango baita
hitzordua. Ikasturte berezi honen ostean, Donostiako Intxaurrondoko Larrotxene bideo eskolak bere bideo batzuen edo ekoizpen batzuen ikuskapena egingo du proiekzio. Azken urtean egindako berrikuntza lan handiek sorkuntza proiektuak piztu dituzte, laborategia, soinu eta irudi edizio gela berritua, formaziorako areto eta abar, eta ondorioz ikastaro kopuruak ere gora egin du aurten, baina baita material lagapen zerbitzuak ere. Beraz, ikasturte honetan 4 produkzio oso eta 3 koprodukzio landu dira eta guztiak ezagutzeko aukera izango dugu ostiralean. Larrotxene bideoko irakasleak ere bertan izango dira, esan bezala ostiralean, Oskar Tejedor, Ander Sagardoi, irakasleak besteak beste, eta gonbidapenak emanaldiaren egunean bertan jaso ahal izango dituzte bertatu nahi dutenek, Antzoki Zaharreko lehiatilean arratsaldeko 6:00 aurrea. Bestaldi eta aurtengo ikasturteari behin betiko itxiera emateko nolabait ekainaren 28an arratsaldeko 7:00 hitz eta pitz ekitaldia antolatuko da Intxaurrondoko kultur etxean, eta pitxin moduko saio honetan Larrotxene bideoko ikaslehoi eta irakasleek euren etorkizun edo egitasmoak aurkezteko aukera izango dute, baita lankidetzen bila joatikoa. Saio honetan parte hartzeko mezu bat idatzi behar da Larrotxeneko Donostia posta elektronikora, Larrotxene bideo@donostia.eus. Eskabidean taldearen doinuek piztuko dute aurtengo Nafarroainez. Gaur aurkeztu dute jaialdiaren piztu zango zaizeneko abestia eta bideoklipa kantarekin agurtuko gara asteburu ona pasa. San Juana datozeta. Eskriboaritza gure hizkuntza indartzeko, etzetik eraikitzeko, zangotzako ikastola sustatzeko, gure txikiak handi egiteko, gure hizkuntza indartzeko, etzetik eraikitzeko, zangotzako ikastola sustatzeko, gure txikiak handi egiteko. Gorputzarekin jarraitzen dugu, batzutan txaloekin eta batzuk ite hobeto besteak baino. Erritmoa! Bai! Bere ikurrak baten antza dauka, eta Europar Batasunean asko erabiltzen da txampona. Jarioka, asmatu hitz ezkutua, kontuz hitz debekatuekin.